Oletako esate baterako, zan dizu da zo, humedade handia zuen ez da eskolatan. Rotetan, txikia, eskola txikia, jende multzo handia, baina lokala txikia, eta Santa Barbarane berdin. Eta orduan ez da, orain izaten dana, aurka jartzen dira irakasleen aurka eta gaurko ikasleak. Orduan baizu, orduan oso txintxo eta apala ziren miak eta mutilak eta neskak. Orduan ez zon arazorik, nik behin ez dut ikusi izan arazorik zean eskolatan, behin ere ez. Eta hili nahiz, ez bezala, eskola guztietan. Roteta, Santa Bárbara, Oleta, Ruiz del Campo, oso, ondo. Eta fíjate, Ruiz del Campo horiek etortzen ziren, lehenengo ostiraletan, hemen behien bezetara etortzen ziren, horretik giroa erabat aldatu da, ordutik honea, erabat.